kontatu behar dugu, nola hasi zenun Iruñarreko itzuli hau? Bueno, egizan tripatatik gaizki hasi nintzen da gauarra izan non, así que hasiera txarra eman dio, baina bueno, ez zino bukau dugu. Iruñan irabaztea, urteko helmugari politena da. Bai, bueno, egizan goga handien euken ja garaipena ulortzeko, ze temporada guztin zehar ondo ibili geha, baina bueno, oraindik egizan ezin sinistuta nau, así que hoixe. Aizulana izan da Anporentzat ekal irabaztea, eta nekin, Keparekin, zurekin iesalian, eta Anderrekin podiumean sailkapen nagusian. Bai, egizan planeuta baino beto ateazegu karrera, ze egizan hasieratio oso ondo, korte hona inda, ekipoko asko genden, eta gure baza jokatzara baki deu, Anderrekin hirugarren postu lortu du sailkapen nagusin, así que oso guztua. Nola izan dira azkeneko kilometroek Iruña zuretza bakarrez dagoen? Bai, izan sufrimendu bat, ze ja hankakin ezin on pedale hau, baina bueno, indarra etzon lekuti batea dut eta honea gora igotzea lortu dut. Amesutako beraz. Bai, bida. Zorionak. Eskerrik asko, mingen.